Gizarte ekintzari eusteko eskatu die EH Bilduk EAJ eta Kutxabankik gaur goizean egindako agerraldian. Kutxen funtzio soziala desagertzeko zorian dagoela esan du koalizioak. Hain zuzen, 60% murriztuko dela iragarri da. Bien bitartean ordea, banku txarrari 400 milioi euro baino gehiago bideratzen ari direla salatu dute. Ezin da onartu une hauetan gizartean dauden beharrei bizkarra eman. Eta krisi garai honetan bazterketa soziala ekiditeko neurriak bultzatu beharrean, Kutxabankeko agintariek dirua espekulaziora edo bestelako negozioak erikatzera bidaltzea. Honek epe motzera ondorio larriak eragingo dituela esan du. Dagoeneko hainbat bulegoren itxiera iragarri omen da. Honen atzean EAJren erabaki eta asmoak daudela salatu dute. Hain zuzen, gertatzen ari denak PPrekin lortutako akordioa duela oinarri. Honek guztiak eragingo dituen kalteen artean onkologikoa dago. Osakidetzarekin sinaturiko hitzarmena aurten bukatuko da eta Kutxak ez du argitu zer egingo duen. Onkologikoa osasun turismoaren barnean sartzeko borondatea erakutsi dute. Hortik gure kezka. Hori alda Kutxabanken gizarte ekintzaren eredua? Orain arteko kalitatezko zerbitzu publiko bat izan dena, negozio hutsa bihurtu nahi dute. Gipuzkoarrentzat minbiziari aurre egiteko funtsezkoa izan den eta gaurkoz funtsezkoa den zerbitzua merkatuaren morroi bihurtu nahi dute. Etorkizuna beraz ez dutela argitu dio EH Bilduk, baina argi du koalizioak gizarte lana dirugabe utzita onkologikoa mantentzea ezinezkoa izango dela. Diruak ez baitu ematen. Horregatik, onkologikoa pribatizatzeko dauden asmoak salatu ditu Bilduk, eta egoera argitu dezaten eskatu du. Guzti honen aurrean, onkologikoaren etorkizunaren inguruan erantzun argiak exigitzen diegu Kutxabankeko eta PNVko arduradunei.